entzun gure egia, aitaren eskuratea jarri zaudezu, errotik jauna, zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren artean. Amen. Egin ezagun otoituz. Jauna, zu zera gure hartzaiona, eta gu zure hartateko ardiak. Zaitu bentzazu, mundu honetan gabiltza bitartean, beti zure gana egitezen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoloen egietatik. Egun haietan, Pedro, Espiritu Santuaz beterik honela esan zuen. Herriko agintari eta azarro, entzun. Sendatu den gaixo hau dela eta honen desenlatzea nundik kakoa izan den galdetzen dizuegu. Jakin ezazue bada, zuek denok eta Israel herri guztia, zuek gurutz biltzatu eta jangoikoak ginen artetik piztu duen Nazareteko Jesu Kristoren izenean, daukazuela gizon hau zuen aurrean sendaturik. Jesus da zuek etxegileok baztertu duzuen argia, baina orain giltzarri egina dago. Ez dugu beste salbatzailerik, eta ez zaigu eman gizon hori eguzkipean beste izenik. Gu salba gaitzakeenik. Jaunak esana? Hartzaionak bere bizi ematen du ardiengatik. Borroiak ordea hartzaileztenak, ardiak bereak ez dituenak ikusten du otsoa etortzen eta ardiak utzita ihes egiten du otsoak harrapatzen eta sakabanako egiten ditu
morroiari ez baitzaio ajorarik argiengatik. Ni naiz Artzaiona, ezagutzen ditut nire argiak, eta nireek ezagutzen nauten. Aitak ni ezagutzen nauen bezala, eta berdin nik aita. Gainera nire bizia ematen dut nik argiengatik. Baditut artegiotakoak ez diren beste argi batzuk. Haiek ere ekarri beharrak dauzkat. Adituko duten ere ahotsak eta hartalde bakarra izango da eta zain bakarra. Aitak horregatik maite nau. Nire bizia ematen dudalako berriro hartzeko. Ez dit inor zen. Nire honek ematen dut nire gogoz. Nire eskudako bizia ematea eta nire esku berriro hartzea. Agindu hau hartu dut nire aitarengatik. Jaunak esana. Artzaionaren igandean, ari gara ospatzen eta ari berean ermiti horretan Santa Engrazia. Aste honetan, 16ean izan dudena. Artzaionaren igandean gogora ekartzen digu, batez ere gogora ekarri nahi digu, Jesusek erabili izan duzuen metafora eder eta ukigarri hura. Parabolen bidez eta beste modutara askotan agertzen zaigu evangeliotan. Jesusek bere burua modu honetan agertzen digula. Ni naiz Artzaiona. Eta batez ere metafora horren bidez eta parabola horren bidez guri sentiarazi nahi digu Jesusek maite gaituela. Eta nola maite gaituen? Maite gaitu pertsonaki, ez multzo bezala, ez talde bezala, ez hartaldea orokorrean bakarra, baizik eta gutako bakoitza. Bereizten gaitu, ezagutzen gaitu, maite gaitu. Eta hori da guk ulertzea nahi duguna gutako bakoitza importantea gara da jangoiko honentzako. Bestaletik ere, Artzaionak erakutsi nahi digu guretzako hoberena dira. Zaindu nahi gaitu, arrisku guztietatik, bide horretatik eraman nahi gaitu, bazka onak eman nahi dizkigu, larre guriak eskegi nahi dizkigu Artzaionak. Eta nahi dugu hori ere uler dezagula. Bestetik ere Artzaionak errukia agertu nahi dugu. Hau da, jangoikoa beti barkatzeko prest baino gehiago barkatzeko desiotan dagoela. Gotako bat urruntzen delarik, ardiren bat galtzen delarik, Artzaiona ez dago lasai, eta ardi horren bila dihoa aurkitu arte. Eta aurkitzen duenean lepoa hartzen du pozik. Eta festa handia antolatzen du ardi hori berriz ere aurkitu duelako. Nahi du Jesusek ejemplu horrekin senti dezagula jangoikoaren barkamena erabatekoa dela. Eta gainera, pozik barkatzen digula dena barkazioa eskatzen dugu aldiro. Bestaldetik parabola honek ere eta metafora honek gogorazten digu gure jarrera nolakoa izan behar den. Ardien antzekoagoa, esateko dugun, onilak, otzanak, ez dugu jokatu behar mundu honetan otsoen gisa, baizik eta ardien gisa. Eta gure Artzaiaren ahotsa entzun, aditu, ezagutu egin behar dugu guretzako mesedegarria delako. Horregatik nahi du, berarengan konfiantza izan dezakula. Saia gaitezela bere ahotsa entzuten. Eta, hain zuzen ere, mundu honetan utzi digu, bere ahotsa entzuteko modun, San Pedro horrena eta beti aita santua gaur egun Francisco gure aita santua. Bere ahotsa entzunez, berak aita santu bezala erakusten duena kontuzenatuz, baita ere ari gara gure zeruko Artzaionaren ahotsa entzuten. Eta gaurkoan hemen, Santa Engrazia gogoan hartzen dugu. Berak ere ezagutu zuen Artzaiona, berak ere maitatu zuen bihotz-bihotzetik Artzaiona, eta bizia ematen dio, berari leial izan zitzaion. Santa Engrazia, batzuk diote, Portugalekoa zela, Bragakoa, beste batzuk Zaragozakoa, baina edozein kasutan, badakigu Zaragozan, gaur egungo Zaragozan, garai hartan Cesar Augusta zan, Erromatarren garaian, alazan, hiri horren
izena Zesar Augusta, eta han inguruan martiri hil zuten. Tormentu izugarrien artean, esan genezake, Santa Engraziak ezago dituzke, bi edo hiru ezaugarri merezi. Lehenengoa da, garai hartako gobernariak halako trampa bat prestatu zuen kristauak garbitzeko, kristauak akatzeko, kristauak desagertarazile izituen. Horregatik esan zuen, bueno, hemengo kristau guztik, halako epea eman zuen, Zesar Augustatik alde egin zezaten. Eta esan zuen, alde egiten dutenen bizia errespetatu dut. Eta gelditzen direnena, ez, danak hilko ditut. Eta gehienak alde egin zuten, baina trampa bezan eta modu hortan harrapatu zituen eta denak garbitu. Horregatik Engrazia, halako famili importante bateko, famili noble bateko alaba aberatsak eta nobleak, importanteak zetan Zesar Augustan, eta pentsatu zuen, ni errespetatuko nau gobernariak. Eta bere gana joan zan, bere azpijokoa arpegiratzea. Baina, ez zuen errespetatu eta bere ere torturatzea erabaki zuen, berea ukazezan. Torturaren ingurua hausi izaten zen, berea ukazezala. Engraziak eutsi zion azken erte. Hor, bi zaldi isatsai lotu eta ibili zuten herri osoan barnan, geografio batzukin ere zauriak eta zizkioten, bular bat moztu, kronika duten kibel baten, kibelak zehantut baita ere, eta azkenik hiltze bat kopetan sartu zioten eta hilaten modu hortan utzi zuten. Izugarrizko oinazten artean. Horregatik normalen Santa Engrazia modu hortan bere izten da. Du hiltze bat kopetan, edo eskutan, hiltze batekin modu hortan irudikatzen da Santa Engrazia. Edo zein kasutan importantena da, Jainkoaren graziaz, berak eutsi nahi izan ziola fedeari, egiari, eta mundu hortan ere gure ematen ditu halako ejemplua mundu ontakoa baino, bestea berak gehiago, are gehiago estimatu zuen, eta fedeari izugarrizko garrantzia eman zion. Nahiago izan duzuen, gaita biziak galtzea, fedea ustea. Guk eskatzen diogu bere laguntza, bere bitartekaritza, ikas dezagun hartzaionarengatik. Eta honekin bukatuko dut, hartzaionak adierazten digu maite betuelaren esanetan bezala. Eta bere borondatea da, guk ere bera maita dezagula, eta elkar maita dezagula. Berak maite izan gaikoek bezala. Aitaren eskuinaldeak jarririk eta hilak eta biziak ebaitzera etorriko dena. Eta sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu Elkartasuna, Pekatu barkamena, arabiaren piztuera eta betiko bizitza. Jesusen hartaldean zaindu eta gidatzeko eskan dezaiogun jaunare. Entzun jauna, gure eskaria. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu gaurko meza santuan bereziki
Juanita Arraiago eta familiko difuntuak, Juan Zabaleta eta Landagotako bere semea Jose Mari eta Javier difuntuak, Azpiroz Barriola familiaren intentzioak, Saizar Goikotxearen intentzioak ere, Zabaleta Olasagarre Goikotxearen intentzioak, Azpita eta Pastengo difuntuak, Ugarte Errazkin intentzioak, Artola Azpiroz familiko intentzioak, Juaneako familiko intentzioak, Jose Miguel eta Paquita, Patxiku eta Maria, Jose eta Maritxu, Jose Mari Olano eta Tuteneko familiko difuntu guztiak, Grazia Barzol, Marisol Ruiz eta gure difuntu guztiak bere eskutak jarriko ditugu, jaunak goiko zerua hartu, gure intentzioak ere entzun, eta handik lagundu dezaioten aurretik bat direnak. Eska dezaiogun jaunare,
hartza zuen eta jan guztiok hortatik. Hau nire gorputza da zuentzat emango dena. Afalodoan berdin kanizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok hortatik. Hau nire odolaren kanizatata, itun berri eta betiko garen odola, zuentzat eta eskorentzat nekatuak narkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputzodorak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gentzala. Gogoak izan jauna, mundu guztiak zabandurik dagoen zure eliza. Eramazu meitasun osora, Frantzisko gure ikasantuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoak izan jauna, bizteko itxaropenean familian, gure senideak eta indako guztiak, aditzazun zure aurpegiaren argitan, eta berriz, difuntuak eta intentzioak aipatuko ditut. Juanito Oraitxea, Juanita Arraiago, familiko difuntuak, Juan Zabaleta, eta Landabarroko bere personeak, Jose Mari eta Javier, Azpiroz Darriola, familiko intentzioak, Saizar Goikotxea, familiko intentzioak, Zabaleta, Omasagarre, Goikotxea intentzioak, Azpita eta Pasterko hildakoak, Ugarte Errazkin, familiko intentzioak, Atola Azpiroz, familiko intentzioak, Joaneako familiko intentzioak, Jose Miguel eta Paquita, Patxiku eta Maria, Jose eta Maritxo, Jose Mari Olano, Tuteneko familiko hildako guztiak, Grazia Manzol, Marisol Ruiz eta gure difuntu guztiak. Errokizak izkiguaren gok guztiok betiko bizitza bietxik ezagun, Hangoikoaren Ama Maria doa Xularekin, San Jose, bere semalbekin, apostolu santuekin eta izandi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzaren Jesu Kristo zure semenaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jakoikoa goztidur horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindut erakutsiarik jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan beti zure izena, etorreti zure reinua, egin beti
Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei. Eta zure gogoak bezala, eman jozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi bezala gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren bakea beti zuekin. Eman jozu bakea elkarri. Jango ikuaren dutotxa, zuk zugun gobernatuak, Hona hemen jangoikoaren bildotxaua kokikatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila dituak. Egin ezagun otoituz. Zure gorpuz odorez jarraitzen jauna, eskatzen duzu engrazia materiaren antzera, zure izena hotxe egiteko indarra izan dezagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta ugarpare bat, mugitzearetzako, datorren igande jaztean gobezik, durrango bezain dugu maiatzean, maiatzeko laugarren igandean. Gero,
lehitzako entzate bai, datorren asteburun San Migelen bisita izango dugu. Larun baten izango da atxaldeko 7, atxaldean zehar, bakarrik batek eixoak eta nahi bali baduen etxein edo pasaren edo bisitatzea, askilatik editzea, eixoak pasatzea, eta gero 7 hartuko da, igualduna horitzat, kodiko horretik beti bezala prozesioa, eta gero eta bezala bertan izango dira konfirmazioak. Gero, biharagunean, luzeko behatzetako bezetan izango da despedida, eta gero aresoa hango da Santiago 10 laude gutxitako gutxi gora. Eta oain medikazioan ondoren, hor atean jarriko gara Santiago Graziliaren relikiarekin da adoratzen. Eta kantatzen dugu bitartean. Jauna zuekin, bere ikaszaintzatela jainko guztiadunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoaztek jaunaren batean.